Más? Mikel? Mila esker, egunon guztioi. EH Bilduko ordezkariok baiezko emango diogu aurkeztu den proposamenari. Hala, Bidasoa institutuko ordezkari eta langileekin bat eginez, zentroak beharrezkoak dituen hobekuntzen alde egitea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Urteak dira zentroarekin zorrau kitatzeke zuela jaurlaritzak, bazen beraz garaia pausu bat emateko. Kasu zehatz honetaz haratago, positiboa da guztiz lanbide heziketaren aldeko apustu egitea, izan ere gizarte eta instituzioek askotan aitortzen dioten garrantzia ez da benetan duenaren parera iristen. Ikasketa zentro hauek trebatutako langileak gure sistema ekonomikoaren oinarria baitira. Ez da beraz harritzekoa, Bidasoa institutuan trebatutako ikaslek etorkizunera begira dituzten aukera anitzak. Beraz, gure alderdia Euskal Herriko oraingo eta etorkizuneko langileen mesedetan hartutako erabakien alde agertuko da beti. Euskal langileri gabe ez baitago Euskal Herririk. Bestalde, aipatu den bezala, Bidasoa institutuaren alde hartutako erabakiak pozgarriak badira ere, ezin ditugu ahaztu Eusko Jaurlaritzak gure herriarekin dituen zor anitzak. Hauetan, lazgarrienak osasun sistemarekin loturikoa dira. Legealdi honetan hemen luze eztabaidatu ditugunak. Hala, esparru honetan, plataforma, langile eta herritarren kemenare gorepatu nahiko genuke. Mila esker. Mila esker, Mikel, bai.